Egunon, neute teleko inaben, baina beti egon dut lan eitzen espazio munduan. Hori ikusten zuen telebizioan NASA, ESA, JAXA, espazioko neu NASArekin egiten lan. Normalean, bai Europako NASArekin, ESArekin, orduan apurrak zuti zeitzen dut. Ikasketak, neu Sukarreta Mundakako herrikoa naz, herri oso txikia, hasi nintzen, imaginatu, eskola, ginen 10 pertsona klasien neu 2 urtekoa, baina handizena 10 urtekoa. Ginen, edade bertez berinekoak. Gero hori aldatu zen, jo nintzen Mundekara, Gernika, neu ikasle ez naizen oso ona. Osa, ez naben ikasten, 7 sortxak atetan naben, zientzianok zonan, euskera da erdera da inglesen baino, gero urteekin hizkuntzak ikasten zu hobeto eitzen, baina bueno. Da orduen zetro, jo nintzen telekomunikazio ikasketak eitzen, neu fizika nahi nuen egin, fizika nuklearra, baina aitze da mazaztien. Bueno, igual lan hasiko ez deko zu, ingenieria de gero ikusko zu. Hor, lehen urtean, 14 asinaturatik 3 aproben ben. Justo ez kaleraz botateko. Osea, izen zan, parkatu, una hostia enorme, orduan. Ezen nintzen ikasten, gero master bat da doktoretza bat. Azkenean kanpoan egonaz, baina normalean eibarre eitzen lan teknikarren. Da beti ikasten dut berriro formazio, kurtso berriak. Baina, bueno, zer egiten dut? Neue teknikerren, 30 pertsona eruten dutez, 36 urte dekote zoren dela 2 aste, da espazioan egiten dugu lan. Espaziozetan, ilargia, juteko astronautak, Martera, Neptuno, Urano, hori, adibidez, da motor nuklear bat. Hori gauz egiten lehengo estudioak, Lurretik Martera juteko ilargira jun behar da lehengo. Zeitzik, ze ilargiko grabetatea gitxiago da lurra baino. Zer behar da energia gitxiago, kombustibili gitxiago, ara juteko. Beste bat, lurra da ilargia bai, baina Marte dauz euskeri bueltak emoten. Baina abiadura ez da berdina. Gure urtea dia, 305 urte. Marteko urte badia 684 urte. Egun, parkatu. Zer basatzen da, justo, deitzen dana, benta lanzamiento, dekogu bakarrik 2 hilabete, 2 urtero, koete bat ara juteko. Ze bestela, posizio oso desberdina dira, da ezin da joan. Oingo urteko koetekaz, 8 hilabeteko viajea da. Motor honekin, laritzen dugu, hilabete baten ara jun algara. Zer da motor hori? Da, zentral nuklear bat, motor txiki baten, edizfizio baten moduan, uranio erritzen gu hidrogenarekin. Da hori da propulsio sistema bat. Simplea, baina komplexua. Ardizkenean, espazioan, neu teleko nabe, baina teleko munduan ez dotein lan askorik. Ingenieritzik hasi, bai, ez egiten gu fabrikazioa, materialekin, elektronikarekin, meteorologiaekin, neurtzea, robotikarekin, onjoekin, azkenean hanen bihar da jan, orduan han hasi behar dira bai, gure pertsonen janaria dana, da propulsioa. Hori egiten dugu. Oso multidisciplinaria da. Gauze bat ikasten zu, baina gero askotan aplikatu behar duzu. Da horretarako, jente desbina behar da. Alza izan ingenieria, biologoa, medikua, hainbeste gauza. Beste adidu bat hori da 5 metroko antena bat, aterki baten modukoa, igiritzen dana, espazioan, lurrea justo goian, da antena bat handiago egiteko. Hau gu gauzeitzen lehengo Marteko gasolindegia. Marteko aire hartzen dugu, da konbertitzen dugu koeteko dieselan, esango gu moduan, da erabiltzen gu astronauten ur grisak, zer da, urrak duzatzen garenean sortzen diren urak. Horrekin berrerabili egiten dugu lanak. Adibide batzuk dira. Gero bebai naben, orain dela 2 urte, experimento bat base lunar baten Polonian. Azkenean, espazioan 2 regela dauz. Humano bat ezin da inoiz bez, por lo menos Europa, Amerikan da Japonen, Rusia da Txinan beste goza da. Dan aprobatu behar du asko biderretan. Gainera, ez dut esan lehen, baina espazioa oso politxa da, oso pelikulak oso politak dira, baina da, porque du putada bat. Osa, dana da
txarra, dana hiltzen txu materialak. Ez da guantaten elektronika apurtzen da, gaina egin behar duzu hori funtzionateko 10-20 urte kondizio txarretan. Radizioa, temperatura, ez dago airerik, Marteko, Daiarriko hautsa oso txarra da. Orduan, probak honek egiten dira bai pertsonak, zelan aldarea bizi, psikologikoki da teknikoki lan egin behar dutenak. Neuen ben, 3 aste Polonian zartu da beste 6 pertsonarekin, azkenien da simulazio bat hilarrian bizitza egiten duzu moduan, ez dago komunikazio hori kanpoan, kanporikin, parkatu agarrik kontrol zonalderekin, jaten duzu komida urbarekoak, berotzen duzuna, kirola egin behar duzu egunero, hainbeste esperimentu medikoak, zure burmuina, psikologikoak, da, bai, simulatu jargira basozen moduan, lan egiten, argi barik, azken 3 guantea eruten dira, astronautak, 3 guanteak giltza bat 5 milimetrokoa manejatzea kaskoa, 20 kilokoa, ez da oso horreza hori bai entrenatu behar da. Orden hori da, izen da, neure parte, horintzen arte egin dudana. Da, maitzeko, pasadan maiatzean lehendakariak emondu ez da garrantzua, baina, ikerlari gazteren honerari saria, Eusko Jaurlaritzak, da, horrein dela 2 urte bai presente nintzen astronauta egiteko, astronauta izateko, Europan, zede legionan, da, deitzun duztie. Ez da izelan, baina, email bat duztien, 22.000 pertsona presentatu ziren Europa guztiatik, 1.000 amen herriadetik doa, azken neu Espainiatik nuen, 1.061 pertsonaz presentatu ziren Espainiatik, da, berrogeita hamar, hartu zuten probak egiteko. Jo nintzen Alemaniara, probak egin nabezen, bakitzen hon faian naben, baina bi kide, Pablo da Laura, Pablo titularra da astronauta da Laura Esara, parkatu suplentea, aukeratu ziren. Baina probak hori egitea, da zu ikustea, zelako gauzak egiten dute, da zelako jente ezbinean zegoen hor, zegoen veterinarioko jentea, medikuntza, ingenieriak, fizikoak, biologoak, matematikoak, abokatuak bai, ze ez dakigu zer behar da hor goian juteko, orduan. Horre probak egitea, bakarrik, guztako hori egiztean titular izatea, aukeratua izatea, baina oso aktibitate oso politxe izan zen. Da hori da nire aldetik, gero nahi bazu galdetu posterran.